Zuhurtasuna, trebezia, lasaitasuna, zezen baten aurrean jartzeko beharrezko gaitasunak dira, enpresa munduan ere behar direnak. Empresario baten edo txaketa baten edo kamisa baten azpian pertsona badago. Eta pertsona guztiok emozio dakau. Zalantzak, beldurrak, estresa eta azkenean hori da nik landu behar dudana. 41 urte daramatza Julen Madinak entzierroak korritzen eta bere esperientzia coachingean, alegia, enpresa taldeak motibatzeko erabiliko ditu. Entzierro baten aurrian Sanferminak hor daude, zegin behar dut nire prestaketa fizikoa, horrek ematen di egunkortasun psikologikoa, zigurtasuna, eta hori islatzen da gero Sanferminetan zalantzak ez eukitzeko. Entzierroetan egiten duen lana enpresa mundura eramango du, tailer teorikoak egingo dira lehenik eta praktikoak ondoren. Entzierroaren simulazioa erabiliko dute parte hartzaileei emozioak transmititzeko. Jakin behar du, zer egin, jauzi egin, bota, aterat, erabakiak presiopean eta erabakiak zuzen esan behar du. Bestela, atzeko zezena, garra bat. Lehen aldia da entzierroa coachingean aplikatzen dela, eta Estatu Batuetako merkatuan, Hegoaldeko Amerikan, baita Asian ere arrakasta izatea espero dute.